Kaixo, ongietorri jakindunera. Gorko bideoan, pertzentilak edo sentillak zelan kalkulatzen diren formulatxo batekin ikusiko dugu. Aurreko bideo batzuetan, kontatu dizuegu, zer diren sentillak edo pertsentillak, eta maiztasun taula batean, zelan identifikatu ditzakegun balio hauek, bai? Posizio neurri edo posizio parametro hauek. Kasu honetan, formulatxo hau erabiliko dugu pertsentillak kalkulatzeko, bai? Kasu honetan, 10 pertsentilla eta 80 pertsentilla. Bai, gogoratu, pertsentillak kalkulatu baino lehen, gure datuak ordenatuta egon behar dira, bai? Txikitik handira. Bale, gure formulatxoak zer esaten digu? P azpi K, hau da, K pertsentilla, bai? Kalkulatzen dela N, hau da, gure eraginaren datu kopurua, bider K, hau da, gure pertsentilla, gure pertsentin zehatza, zati 100, bai? Orduan, N, gure eraginaren datu kopurua, zenbat da? 17, bai? Zenbatzen badituzue datu hauek, 17 dira. Orduan, N izango da, ariketa honeketan, kasu honetan, 17. Zer da orain egin behar duguna pertsentilla 10 eta pertsentilla 80 kalkulatzeko? Datuak ordezkatzea gure formulatxoan, bai? Orduan, P10, N 17, bider K, kasu honetan K izango da 10, zati 100, bai? Kalkulatzen dugu eta emaitza 1,7 da, bai? Bale, ez daukagu 1,7 posiziorik, bai? Zer esan nahi du honek? Datu honek esaten diguna da gure pertsentilla 10 dagoela ez lehenengo posizioan, baizik eta 1,7 posizioan. Bai, esan bezala 1,7 posizio hori ez dugunez, bigarren posizioa aukeratuko dugu. Bigarren posizioa izango da gure 10 pertsentilla. Bai, beraz, bigarren posizioa eta orduan 10 pertsentillaren balioa izango da bigarren posizio horretan dagoen zenbakia. Kasu honetan, bata. Gauza bera egingo dugu, pertsentil 80arekin. Bai? Formulatxoan ordezkatuko ditugu ezagutzen ditugun balioak, N 17 da, bider K, kasu honetan K 80, zati 100. Kalkulo honen emaitza, 13,6. Bai? Aurrekoan bezala, 10 bat daukagu, bai? Beraz, ez daukagunik 13,6 garren posiziorik, jo behar dugu urrengo zenbakira. Zein da urrengo zenbakia? 14. Bai, beraz, non aurkituko dugu 80 pertsentilla? 14 garren posizioan. Orduan, orain egin behar duguna da bilatu 14 garren posizio horren balioa. Bai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 garren posizioan dagoen zenbakia, 7 da, beraz, gure 80 pertsentilla 7 izango da. Hauze izan da guztia, gogoratu. Bai YouTubeen, bai gure web orrialdean jarraitu jakindun.